Arintasun ugari neure inguruan, naiz pixu pixka dartu iazko orduan, gainerantzean nabil betiko moduan. Zergatik ez dituzu lentiak probatzen? Begiak nun dauzkadan enaiz gogoratzen, ezin hasi behatza horraino goratzen, antia juegote zaitu amorratzen. Zuk jolasten aldezu eskuine galean. Bai beti jartzen naute diozun aldean, ni beti ibiltzen naiz misterrai galdean, ezkertiar bakarra naizela taldean. Zemuzabiltza aurten matematiketan. Ba ez dakitegia zein dugun penetan, unibertsitatera sarri nabil bueltan, baina azken aldian nabil alperretan. Enteratu zarete zeo zertaz ara, niri egite zidan maiz etxean traba, baina azkenean ondo moldatu ohi gara. Zenbat urtekin hasi zinezu bertxotan. Galdera hori egin didate askotan, 12 urterekin tain justu algortan, zuek ere jarraitu behar duzue hortan. Desafinagoan zenun gutar-gutarraken. Zerbaitegatik dabiltz gaur hori esaten, baina ikusiko da etorkizun baten, eurek afinatzeko ze ahalmen daukaten. Zorrotza altzara zuzure umekin.
Kamelatu ohi ditut neure ipuinekin, baina aita batek lanak badauzka berekin, eta batzutan zorrotz ere behar da ekin. Durangoko azokan zer erosi zenun. Nik ez dut han erosten deus ere gaur egun. Liburu dendetan naiz urtean txapeldun, bestela ez dirata geratuko inun. Sekula izan azara zu Santa Luzitan. Pasa askotan baino gelditu gutxitan, herria ikusi dut parrandero pintan, gaur igual nago bertan gelditu irrika. Jada ez dezu jartzen buruan gobara. Ondo fijau zerate ara, hilea suelto irteten naiz orain plazara, zenera bezaroa pasatu zait jada. Zuk zego xokitik dituzu nahiago. Naiz gozo zalea eta beraz akabo, ama planean jarri behar dut zeharo, oikonda